Kaixo, nire izena Susi da eta Basaurin jaio nintzen. Nire gurasoen jatorria Kongo da. Betidanik hizkuntza asko hitz egin dut. Nire etxean gaztelania eta lingala hitz egiten da. Batzutan frantsesa, baina hitz bokabularioa da, hitzak. Haurtzaroan ingelesa eta euskera ikasi nuen, eta helduaroan frantsesa ikasi nuen. Niretzako hizkuntzak oso garrantzitsuak dira, zeren eta ematen dit oportunitatea kultura gehiago ezagutzeko eta ulertzeko. Euskera niretzako oso garrantzitsua da, zen eta haurtzarotik mintzatzen dut. Orain ez dut asko hitz egiten, zen eta lanean eta unibertsitatean gaztelaniaz egiten dugulako. Baina asko gustatzen zait euskera, zen hizkuntz berezia delako. Frantzian joan nintzen ikasketak egiteko eta beste kulturak ezagutzeko. Joan nintzenean Parisera ez nekien frantsesa, bakarrik hitz batzuk, eta ikasi nuen eskola batean frantsesa. Gero matrikulatu egin nintzen unibertsitatean eta hantxe hizkuntzak ikasi nituen. Eta frantsesez eta gaztelaniaz egin nuen ikasketak. Euskera haurtzaroan ikasi nuen, eta umean nintzenean euskera asko hitz egiten nuen, ere etxean, baina nire gurasoak ez zuten euskera ulertzen. Eta orain, helduaroan ez dut hainbeste euskera mintzatzen, zen eta ez daukat oportunitateak euskaraz mintzatzeko, eta oso tristea da Basaurin euskaraz ez egitea. Nire gurasoen hizkuntza lingala da, baina bere ama hizkuntza kikongo da. Baina nire gurasoek ez dute mintzatzen eta ahaztu dute, zen eta lingala Kongoko hizkuntza nagusia delako.